Urtarrilaren batetik aurrera, garraioak eta mugikortasun jasangarria sustatzeko sailak indartu egingo du Bizkaibusek Bermeo, Bilborekin eta Leioako kampusarekin lotzeko zerbitzua eta linea bi hauen eguneroko maiztasuna areagotu egingo du. Hauek dira linea bi horiek. A, hogeta mabost, hogeta zazpi, Bilbo Mungia Bermeo, autobidetik linea, hogeta mar minuturik behin irtengo da lanegunetan, eta ez egungo maiztasunarekin, hau da, hirurogei minuturik behin. A, hogeta mabost, hogeta sortzi, Bermeo Mungia Derio, UPV EHU lineak beste bidaldi bat egingo du. Ordu batak, hogei gutxi, aldera lanegunetan joaneko bidaian. Kasu horretan, klasera arratzaldeko ordutegian joaten diren ikaslei estaldura handiagoa emateko beharrak eragindu maiztasun hau areagotzea. Aurten ikasle gehiagok dute ordutegi hori, agintari akademikoek taldeak bikoiztu dituztelako osasun krisiari aurre egiteko. Bilbo Mungia, Enbor komunean gaur egun dagoen 15 minutuko maiztasuna mantentzeko bi linea aldatuko dira. A, hogeta amabost, amasei, Bilbo Mungia autobidetik linearen maiztasuna 60 minutuko izango da, eta A, hogeta amabost, amasortzi, Bilbo Bakio lineak beste bidaldi bat egingo du lehenengo orduan ordutegi aldaketak konpentsatzeko. Miguel Ángel Gómez Biar, garraioak eta mugikortasun jasangarria sustatzeko diputatuak adierazi duenez, Bermeorekiko loturak indartu egin dira, udalak berak zerbitzu indartzeko egindako eskaerari erantzuteko, baina aldi berean Mungian eskaintzen den zerbitzua mantenduko da, hau da, 15 minututik behin eskainiko da. Entzungo ditugu ba, Miguel Ángel Gómez Biar, garraioak eta mugikortasun jasangarria sustatzeko foru diputatua eta Aritz Abaroa, Bermeoko alkatea. Una reivindicación histórica, como os decía, de conexión de Bermeo con Bilbao. Entonces, estamos aquí para anunciaros que vamos a poner las frecuencias de la línea 35-27, que es la que une Bermeo-Mungia y Bilbao, cada media hora. De tal manera que, bueno, pues que así favorezcamos, yo creo que de una manera importante para el municipio de Bermeo, la movilidad con la capital, con Bilbao. Eso por un lado con la línea 35-27 y con la línea 35-28 también lo que vamos a reforzar es un servicio especial a las 12:40. Esta es la línea que hace Bermeo, Mungia, Derio, UPV. Lo que vamos a hacer es aumentar ese servicio a las 12:40, ya que es un servicio que está demandado y que está utilizando muchos estudiantes que van a esas horas a estudiar en el turno de tarde, porque como ya sabéis, debido al COVID, a la pandemia que nos ha tocado sobrellevar, pues están desdoblando los servicios de la UPV y la gente pues se ha distribuido y ahora vemos que hay una demanda por la tarde pues para estudiar. Udalan aldetik esan gaur hemen aurkeztuten dizen errefortzu honek azken baten erakunde desberdinen arteko alkarlanan frutu bat izela, kasu honetan Bermeoko Udala eta Bizkaiko Foru Aldundien arteko alkarlanaren frutu bat izela, beraz alde horretatik eskerrak emon Bizkaiko Foru Aldundieri, garraio diputatueri eta zuzendarieri gaur hemen gugaz egotiarren. Eta bueno, ba, bide horretan lanien segiduko dugule, izan be, obakuntza bata bermiotar guztizontzako eta bermiora etorri gura daben ba, guztizontzako eta zentzu horretan ba, lanien segiduko dugu. Izan be, errefortzu honekaz lortzen dugune da, ba, bueno, hasieratik eukidogun kompromiso bateri erantzun emotie eta da Bermioko konexinueko betutie. Beraz, bueno, ba, bide horretan biharrien segiduteko kompromisuegaz jarraituko dugu, eta gure helburu estrategikoetariko bat dalako Bermioko konexinuek obatutie eta Bermio aksesibli hobet eta kalidadezko zerbitzuek asokitzi. Beraz, zentzu horretan aurrera pausu bete ukiko dugu, ba, autobus honek ordu erdire ukitiegaz Bermio eta Bilbo arteko konexin hori obatuz eta EHU gaz ba, konexin hori obatuz. Beraz, ba, bueno, ba, gaur barri pozgarriz edaku eta zerbitzu hori ba, obatuten dela esan aldugu.